Bide honek ikastetxetan sortu diren eraldi taldei buruzko azalpen labur bat jasotzen du. Ikastetxeetan eraldaketa digitala ezarri sustatu eta kudeatzeko egitura organizatibo iraunkorra da eraldi izenekoa. Hau da, eraldaketa digitalerako taldea. Egitura hau ikastetxeko antolaketa egituran txertatuta dago. Eraldaketa digitalaren ezarpena burutzeko, eraldi taldeak eraldaketa digital jasangarrirako heldutasun eredua du oinarri eta ardatz. Eraldi taldearen osaketa ondoko rolekin burutuko da. Eraldaketa digitalaren bultzatzailea. Rol honek eraldaketa digitala aurrera eramateko estrategiaren edapena koordinatuko du. Orain arte landu ez diren esparruak jorratuz. Ikastetxeko plan estrategiko eta urteko planetan txertatuz, besteak beste pedagogo digitala. Rol hau, irakasleon kompetentzia digitalen erabilera bultzatuz, ikaskuntza prozesua hobetzen zentratuko da. Eldutasun ereduan, agertzen diren kompetentzitan eta bereziki ikasleen kompetentzia digitalak errasteko gaitasunetan arreta jarriz. Kompetentzia digitalen dinamizatzailea. Rol honek, irakasleon kompetentzia, kompetentzia digitalak hobetzen egingo du lan, eldutasun ereduan jasotzen diren kompetentzietan hain zuzen. Azpiegitura digitalen arduraduna. hau, zentro digital baten egungo beharre irantzuteko ezinbestekoak diren azpiegituretaz arduratuko da. Aipatutako rolak, eraldi taldearen muina izanik, kontuan izan behar dugu beti ere eraldaketa digitalaren mesedetan erlazio estua eta jarrai izan behar duela ikastetxeko eragile ezberdinekin. Besteak beste, ikaskuntza koordinatzailearekin, zuzendaritza esekutiboarekin, zuzendaritza estrategikoarekin, zuzendaritza operatiboarekin eta berrikuntza zuzendaritzarekin. Eraldi taldeak ondorengo helburuak izango ditu ikastetxeko plan estrategiko eta urteko planek eraldaketa digital jasangarrirako heldutasun ereduko gidalerroak jaso araztea. Ikasle eta irakasleen kompetentzia digitalak sustatzea, heldutasun ereduaren gidalerroak jarraituz. Irakasleen kompetentzia digitalak ikaskuntza hobetzearen norabidean landu eta erabiltzea beti ere unean uneko eredu metodologikoaren euskarri izanik. Ikaskuntza ingurune bai fisiko eta bai virtualak ikaskuntza optimizatzeko bidean jartzea. Eta lanbide eziketako saliordetzako digital, digitaldearekin lankietzan aritzea eta beraren argibideak jarraitzea. Honekin batera, eraldi taldeak ikastetxeko beste lantaldeen antzera urteko plana definituko du eta bertako helburuak lortzearren dagozkion lan saio edo bilera burutuko ditu maiztasun jakin batekin. Ikasturtean zehar, beraren berri ikastetxeko organo desberinetan emanez. Besteak beste klaustroan. Hasieran aipatu den bezala, bideo honek eraldi taldei buruzko azalpen labur bat jasotzen du. Heldutasun ereduko eremu bakoitzari dagozkien azalpenak eskuragarri dituzue beste bideo batzuetan.